Egun on eta ongi etorri Adin Berri saiora. Adin Berri saionetaz gain, Gipuzkoako Foru Aldundia zahartze osasuntsu eta aktiboa bermatzeko bultzatzen ari den estrategia da. Ariketa fisikoa egitea eta ongizate emozionala lantzeak horretan laguntzen duenez, guk hori lantzen lagunduko dizuegu saio honetan. Zer, animatzen zarete ezta? Goazen ba! Hau Zurine, egun ondan hori, gaurko honetan hemen gatoz, beste egun bat, zelan ez, eta elementu bakarra ibiliko, izango da ulki bat, eta gaurko honetan nengo bena da indarrarik eta así que hau zuek, prest, ongitorri dan hori. Guazen gaurko honetan indarrarik eta gehitzen, eta saio hau hasiko betiko lez, behitxik eta gora, esku jarri mokorrin, hainka bat atzin, guazen berotzen, astiro, aldatu, hainkak batera eta zuzen. Guazen binaka, bat, bi da erdira, bat, bi erdira, oso ondo, eskukin lagundu, bi azkenak, bat, bi. Guazen borobiak eitzen, aurrera, bat, bi, hiru, lau, bost. Guazen atzera, bat, bi, hiru, lau, eta bost. Oso ondo, hainkak zabaldu, buru erdixan, ukandu gora, hor, astiro, eta zabaldu hor, zabal, venga. Bi azkenak, bat, bi, oso ondo, guazen sorbaldak, oso motz, lau, bost, sei, zazpi, sortzi, behatzi, 10 aldatzen dut bestera, venga, lagunduta, bat, bi, hiru, lau, bost, sei, zazpi, sortzi, bederatzi, 10. Guazen bisakin batera, bost, aurrera, bat, bi, hiru, lau, bost, atzera, bat, bi, hiru, lau, bost, eta honengo gurutzatu, bat, eskumat goitxik, bi eskerra, eskuma, hiru, lau, bost, sei, zazpi, sortzi, bi askanak, eskuma, eta eskerra. Venga, askatzen dugu hor, askatu bezorrek, esku jarri mokorrin, eta gora eta bera. Guazen gora, astiro, bat, bi, hiru, lau, bost. Eskerra eta eskuma, bat, bi, hiru, lau, eta bost. Esan duten morun, elementu bakarra, aulki hori, hartu danok aulki hori, eta guazen lan horre burutzen. Hasiko naz, beti eskatzen dugu barreine, baina jarri eta vertikaltasun bat mantentzen, ez egon hor, baizik eta nahiko zuzen, hainkak jarri ondo, hori da, astiro engau, rotazio batzuk, esku kalba da jarri, belarri atzin, tirakada barik, eutzi hor eta gurutzatu apur bat. Guazen gurutzatzen, hor, hartu arnazi, oso ondo, mantentzen dut, bardin, esku luze, bat, bi, jarraitzu, hiru. Beti ardatza, trinko, gogorror, eutzi, bi askanak, bale. Hasiko na, bertatik, vertikaltasun horrekin, oinak ondo lurra ikutzen, hortik eta gora, eta gogor eskuai, bultza barrura, bat, gogor, zapalduta, bi, hiru, bultza, lau, bost, guazen beste bost, bat, oso ondo, bi, hiru, lau, eta azkena, bost, eskatu apur bat, beti indar hori hainketan, gogor, vertikala galdu gabe, eta hasikoaz, borobiak eitzen eskuk zuzen aurrerantz. Engau, 10 aurrera, 10 atzerantz. Venga, guazen, bat, bi, hiru, lau, bost, sei, zazpi, sortzi, behatzi, 10 gelditzu eta atzera. Bat, bi, hiru, lau, bost, sei, zazpi, sortzi, bederatzi, 10.
askatu, askatzen dugu, eta berri zen gau, 10 aurrera, 10 atzera. Venga, gertu hor, lusatu beso bat, lusatu besti, ukabiak itxi, gogor, sendo, guazen. 1, 2, astiro, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 gelditzena atzera. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Oso ondo, honengo buena da, onja hasiko azindarra ariketak eitzen, eta alba da, 10naka edo 12naka, bakoitza beran denporakin, menik ingot 10naka. 10naka ariketak, eta hasikona hainkabisekin. Lehenengo, 5 eta 5, 1 gora, 2 gora, guazen. Vertikaltasun mantentzen, pinior edo laguntzen, venga, guazen, 1 gora, 2 gora, 3 gora, 4 gora. Erdi hori sarratute, tirrine sartu, hor, 5, 6, lagundu beti, 7, guazen 8, eta azkena. Oso, da izan da lehen ariketa. Alba da. Gorputzai lagundu apur bat, etorri atzerantz, kolpe, aulki horrekin lagundu, edota bizkarra zuzen da atzin, bai? Ni alnazkarri hemen, lagunduta, edota airera. Da, alegin du ikutzen, 1 gora, bisa batera, 1 eta 1 enbiernin, lagundute bisekin. Bazen, 10. 1, ezin bada bisekin, jarraitzu 1 eta 1. Jarraitzu 1 eta 1, guazen. 3, 4, eutzi hor, 5, 6, 7, oso ondo, 8, 9, 10, bi geixa. 1, 2, oso ondo, askatzen dut, igarriko zue, erdiko lan hau, beti tirrine sartute, nahi bozue, atzin ipini, gorputzan balantzak hartu eta inka gora. Eta ezin bada, banaka. Venga, gertu, bisakin uni, 1, 3 hor, guazen 4, 5, 6, lagunduta beti, 7, 8, 9, 2 askanak, 1, 2, oso ondo, askatu, urrengo ariketa, bertan zian gazela, lagundu, eta nik ingot. Hortik eta utzi jausten. Gora eta utzi jausten. Erabili zila hori, gora eta utzi jausten. Gora eta utzi jausten. Gertu, 10 bat 12, guazen. 1 astiro, 2, 3, 4, venga, lagundu hor. 5, 6, 7, gogor, 8, 9, 10. Oso ondo, mantenduta askatu, beste 10 gau, venga, gertu hor, 5 segundotan, guazen, 3, 2, 1, venga, guazen, bezuk lantzen hor, 1, 2, 3, 4, oso ondo, 5, 6 gora, guazen 7, 8, bi geixa, 9, eta 10. Oso ondo, egin dugu bi ariketa, erdiko lan hau, besti bezune eta honazikoaz hainka lantzen. Kasu honetan ni eskumakin hasiko naz, eskerra jarriko tondo, ardatz hori mantendukot, eta bertotik hor luzatzen dut, eutzi hor eta bera. Eutzi hor eta bera. Nahi bada hor arte, baina gogor hor, da sendo. Guazen, engot, 10 eskumiaz, 10 eskerraz, 10 eta 10. Gertu, guazen. 1, vertikaletik urte marik, ardatza beti trinko, 2, guazen. 3, nahi bada lagundute, 4, 5, 6, estutu hainka hori, ni gana, 7, 3 askanak, 8, nahi bada lagundu, 9, 10. Venga, eskerrea jarraian, vertikaltasun hori, 1, guazen, 2, luze, 3,
lau erakutsi horpori niri, bost, lagundu nahi bada, 6, 7, 8 ezin bada, 9 eta azkena. Oso ondo, venga, jarraian, gelditzen hor, lagundu eskerraz eta bat. Guazen, 2, ezin bada lagundu, 3, 4 eta estutu hor, 5 estutu goizan, guazen, 6, 7, 3 azkanak, bat, 2, 3, bestera, jarraian, guazen, bat, laguntzakin nahi bada, 2, astiro, 3, 4, 5, oso ondo, 6, 7, 3 azkanak, bat, 2, 3 eta azkana. Oso ondo, askatuko guainka horrek, eta honengo bena bertatik eserialdi bat, nahi bada laguntzakin, ardatza zabalduko apur bat, nahiko zabali gainera, hainkak zuzenez ipini, mokorra baino zabalagoa, zabaldu eta zabaldu, puntak eta belaunak kanporantz, etorri postura egoki hortara, eta hemendik laguntzakin nahi bada, eta alba da, hor. Hortik eta gora, hemendik eta laguntzakin, bat. Bale? Beste 2 hamarrekoen gau eta astiro. Hartu arnasa, oazen, lagundu, bat, astiro, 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 2, albo zue, dano golan, eutzi hor, eta 3, astiro, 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 4, indarraga lantzen, eta ez abiadura. Oazen, 5, astiro, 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 6, oso ondo, astiro, 7, 8, venga, segi hor, 2 azkenak, bat, 2 eta astiro, jarraitxo ariketi eitzen, oso ondo, venga, askatu apur bat, urtrao bat erango, espero urboteia hori eukitzi hortik, eta espada, venga, juntanok urboteia horren bile eta urtrao bat, jarraitxuko, bigarren ariketa hori eitzen, eta bardin, punta kanporantz, nire mokorran zabaleri hau bada, nahita zabaldu eta zabaldu, belauna kanporantz, bizkarra zuzen, laguntzakin, eta alba da, hor, kaxoi hori eutzi, eta guazen gora. Bat, astiro, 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 ikutu, utzi jausten da, gora. 2, astiro, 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 3, guazen hor, 4, astiro, 5, venga, beste 5, guazen, bat, gora, 2, astiro berantz, ezin bada lagundu, 3, lagundu berantz, 4, eta guazen 5 eta eskanak gora, hor, astiro, astiro, astiro beruntz, oso ondo, venga, askatu hor, da honengo aurreko aldin dou, atzeko hori iskio, lan hori lantzen hasikoaz, venga, gora danok, zutik, erabili aulki hori, nahi bada horma, nahi bada mai, eta kasu honetan engot, nire ardatza mantendu, vertikaltasun hori, puntan jarri, eta punta hortatik, hor, belaune mantendu bestian pare, venga, oazen, bat, astiro, 2, 3, oso ondo, 4, 5, gogor gora, 6, 7, 8, 9 eta azkena, guazen. 10, jarraitzuko gendun, bardin egitxe, nahi bada libre, hainkak parera, puntan jarri, utzi hor eta bat, gogor gora, 2, astiro, 3, 4, gogoratu beti laguntzakin aldain, 5,
gogor, 6, 7, 3 askanak, 1, 2, 3. Aldaketa, ardatza aldatu, puntak, bizkarra zuzen, laguntzak nahi bada, 1, edota, 2, guazen, 3, astiro, 4, hainkak parera beti, 5, 6, ardatzik ez galdu, 7, oso ondo, astiro, guazen, 1, 2, 3 eta azkena. Ben, aldatzen dut eskerrera, gertu hor, puntan, 1, astiro, 2, 3, oso ondo, 4, 5, guazen beste 5, 6, 7, eutzi hor, 8, 2 azkenak, 1, eta 2. Venga, askatzen dugu. Eta gaurko azken ariketa, 2 gisa lantzen, jarrikoz, horpuk alkarrikutzen da punta kanporantz. Bale, kasu honetan nengo, 2 hamarreko biernin, 2 hamabosteko. Aldain laguntzakin, baina berdin. Horpuk alkarrikutzen eta punta kanporantz. Bale, lagundute, gelditzen hor eta oso puntetan. 1, astiro, lagundu nahi bada, 2, konturatu, gorarte, 3, ardatzorik galdu baik, 4, venga, guazen. 5, gorarte, 6, zorbaldak euki geldik, 7, 8 hor, 9, gorarte, 10, 11, guazen, 12, astiro, gorarte, 13, 14, gorarte 15, venga, beste itzuli bat, 15eko beste itzuli bat, venga, puntak, kanporantz, horpuk alkarrikutzen, esku mokorrera edo laguntzakin, eta guazen, 1, gora, 2, nahi bada lagundu, 3, gorarte, 4, 5, oso ondo, 6, venga, estutu hor, 7, estutu goizan, 8, 9, 10 hor, venga, beste 5, 11, guazen, 12 goizan, 13 oso ondo, 14 guai bazkana, eutzi hor goizan, 1, 2, 3, 4, 5, oso ondo, askatu, igarriri hori be, venga, askatzen dut, ultrago batean nahi da benak, urrapur batean, eta luzatzen hasikoaz. Venga, hainkak ipini mokorran parin, betiko lez, hartu arnasketa lasai eta bota luze. Venga, esku kokotera, hartu lasai eta helduta, bota luze, hartu arnasa. Venga, ba, berantz, eutzi hor, bota luze, hartu arnasi, esko bat atzetik, besti goitxik eta helduta. Venga, hartu arnasa, kambio bestera. Oso ondo, gurutzatu, hartuta. Venga, biribildu hor. Hartu arnasa, hartu eta bota luze. Hartu lasai, bota luze. Venga, astiro gorantz, esku bizkarren jarrita. Oso ondo, venga, askatu, lodixa aurrin. Bota lasai. Venga, aldatu, helduta. Oso ondo, askatzen dut apur bat, hainkak zabaldu, mokorra baino zabalagoa, hortik gorantz,
Venga, dano gora, segi gora luzatzen, hartu arnasi eta luze, jarraitzu luze goitxik, segi gorantz, hartu arnasi, venga, hortik eta gora, nahi eta gora, hartu arnasa eta oso ondo, venga, aldatu, eskatu apur bat, guazen hainkekin, laguntzakin, lagundu hor, eutzi hor, kolpe, vertikaltasun hori, laguntzakin, hainka beti parera, sorbaldak beti geldik, eutzi hor, hartu lasai, bota luze, laguntzakin nahi bada, aldatu, eutzi hor, sorbaldak beti geldik, venga, askatu, hainka gurutzatu, eta astiro, bizkarra zuzen, hartu lasai eta bota luze. Igarri atzeko alde hau, hartu gorantz, aldatu, oso ondo, bueno, guazen gaurko bixak amaitzen, arnasketa bi, hainkak bateratu, hartu arnasa, segi hartzen, eutzi, ba! Astiro gorantz, astiro, hartu arnasa, segi hartzen, eutzi, ba! Astiro gorantz, astiro... Bueno, hau pasuek, beste saio bat, eta horren arte jarraitzu zurinekin. Kaixo berriz ere behin ariketa fisikoa eginda, orain erlaxatu eta ongizate emozionala landuko dugu mindfulnessaren bitartez. Beti bezala, eseri aulki, banku edo esterian bizkarra tente duzula, baina inungo tentsiorik gabe. Oinarri sendo bat ezarri, oinak eta ipurdien artean triangelu bat eginez. Eta gogoratu, lesiorik baduzu, jar zaitez, eroso. Astera goaz. Meditazioaren unean barneratzen gara orain, arreta kontzientearen espazioan. Eseri eroso, bizkarra zuzen, duintasunez eusten zeure buruari. Begiak itxi, eta hurrengo minutuetan ez mugitzeko agindua emango diozu zeure buruari. Lasaitasunak eta erlaxazioak betetzen dute zure gorputza eta baita zeure burua ere. Atsedena eta intimitatea sentitzen dituzu. Praktikarekin errazago egingo zaizu arreta arnasketara eramatea. Gozatu arnas prozesuan murgiltzeak ematen dizun sentsazio atsegin hori. Arnasa hartzen, botatzen. Hartzen, botatzen. Hartzen, botatzen. Arnasa botatzen duzun bakoitzean, joan askatzen gorputzeko tentsioak. Egin ezazu bat, zure arnasketa prozesu naturalarekin. Gogoratu, ogia normalean noiz erosten edo jasotzen duzun.
une erraza da. Itxuraz, garrantzirik gabea. Orain, hasi pentsatzen zenbat pertsonek hartu duten parte ogi hori egiteko orduan. Zure eskuetara heldu arte. Garia erein zuen nekazaria, saltzailea, edo etxera eramaten dizun pertsona. Asko dira, zuk ogia jasotzeko lan egin duten pertsonak. Pertsona horietako bakoitzak istorio bat du. Inoiz ezagutuko ez duzuna. Hasi eskerrak ematen bakoitzari gaur ogia edukitzeagatik. Gozatu pertsona horiekiko sentitzen duzun esker oneko sentimendu bigun, leun
eta atseginaz. Konturatu zaitez, pertsona askok hartzen dutela parte, zu elikatu ahal izateko. Disfruta ezazu zure esker ona adieraziz pertsona horiei. Askotan, bizitza oso gogorra duten pertsona horiei. Gozatu ezazu esker ona emanez eta hoberena desiratuz pertsona guzti horiei. Oroitzapeneko irudiak joaten utzi eta esker oneko esperientziarekin gelditu. Buruan zein gorputzean. Eta argi eta garbi esperimentatzen duzun bakoitzean, esker ona esan zeure barnean. Praktika ezazu, astean zehar, egunean hainbat aldiz, minutu batzuk bakoitzean, gorputzean zein buruan esker ona sentituz. Orain begiak ireki eta hasi poliki mugitzen. Zer moduz, lortu duzue erlasatzea, orain komeni da buelta poliki eta goxo egitea, patxadaz. Nik honela agurtuko zaituztet eta hurrengo adin berri saioan goxotasun eder honekin jasoko zaituztegu. Eskerrik asko, egun politia pasa.